Zagitoria, ez zerren bila. Nire zuen zerbait esan gehiago? Bona tarde. Hori, hori! Bueno, ba, ba eskerrik asko, zuen eskutatikan Lur Malko izeneko lekuko hartzeagatikan. Bueno, gu lehenik eta behin salatu nahi dugu ertzaintzaren jokaera, ze izan ere Nafarroan 10 laguno egingo dugu baraualdi hau eta momentu honetan 4 lagun kontrol baten geldiarazia daude. Orduan benetan hau guztiz onartezina da. Baitu, orain dator furgoneta. Bueno, ba, esan bezala, Nafarroko jendiak hartuko dugun lekukua, eta beste lurraldetan bezala, mugitu mugimenduak, beste kolektiboekin batera, burutuko du baraualdi hau. Izan ere, Nafarroan, beste kolektibo, bueno, badira, adibidez, Gabetuen asanblada, gero Sasoia, jubilatuen elkartea, gero baitare ikaslea bertzaleak eta Nafarroko Unibertsitate Publikoan dauden beste ikasle kolektiboekin batera ere, gero, bueno, beste hainbat eta hainbat orain gogoan ez ditudanak, baino hor daude. Zortzi bat talde, gurekin bat egin dute, ze izan ere, gure aldarrikapena gero eta jende gehiagoetara iristen ari da, ikusten ari garelako gaur egun HTA-an hainbat eta hainbat diru pilo sautzen ari den bitartean, prekarietatea, esklusio soziala, langabezia, diru murrizketak, privatizazioa eta gero eta haundiago diren momentu honetan bat egiteko garaia heldu da eta benetan ea guztien artean hau gelditzen dugun. Orduan, eutxi desobedientziari, azkenian desobedientziaren bitartez geldituko dugu monstrukoria hau. Aupa, eutxi gogor eta segi horrela.